Kaixo, unai zaborra naiz, eta gaurkoan hit entrenamendu bat prestatu dizuet. Prest gaude, bairu, bi, bat, guazen, eta oroitu, mugitu, etxean. Oso ondo da, beroketarekin hasiko gara, bai? Biak akastiratu ditugu, bai, dikoa da bizepsak, enbora pixka, burua, eta hasiko gara. Bueno, gaurkoan, hit entrenamendu bat egingo dugu, bai? Zirkuitu bat, lau bost ariketa, 25 segundo ariketa bakoitza, 15 segundo, deskatzatzeko ariketa eta ariketa artean. Zirkuituari, lau, buelta, gutxi gora bera, nago dizkiogu. Aldaketa, bakarko, zutezan, aldaketa. Bien, la barrera es hondo, vamos a hacer el pisca. Por ahí te explica tu esquizo, la un poco la voz de la vaya. Vos te ayuda. Vale, la que está. Vale, vamos a mejorar el aquí, vamos a ver la tirada. Vale, eta burua, pixkat, mugitu, alde batera, eta besteare. Alde batera, eta besteare. Bueno, ba, oso ondo, esplikazio dizkizuet, bai, etiketak. Lehenengoa. Sumo, bai, eta salto, eta besoak, izar moduan, bai? Bigarren ariketa, horrika. Hirugarren ariketa, ireki, jaitsi. Ireki, jaitsi. Ireki, jaitsi. Laugarren ariketa, jarpilak. Eta azkeneko ariketa, hemen. Climbers, bale? Edo, climbers edo eskalatzailea. Bai? Ea, kronometroa. Ben, preso, ole? Lehenen barriketarekin hasiko behar, bai? Venga, prest, sumo eta salto. Iru, bi, bat, guazen. 25 segundo, guazen. Ondo jaitsi, burbia. Venga, 10 segundo. Iru, bi, bat, bale. Bat. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale. Prest, hiru, bi, bat, guazen.
Zapintzak. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale. Prest. Hiru, bi, bat, uaz. Bost, lau, hiru, bi, bat, bat. Oso no. Bale, ba, berri hasiko gara, bai hasi erdikan. Zerpitoa, hasi erdikan. Zuno, salto. Venga, lau, hiru, bi, bat, bat. Bé, bost segundu. Lau, hiru, bi, bat, bale. Korri. Bost, lau, hiru, bi, bat, bat. Zerbaileak, ireki, jentsi. Zerrez, bost, lau, hiru, bi, bat, oazen. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale. Oso ondo, bau. Zapintzak, nire zerretan da, eh? Prest, bost, lau, hiru, bi, bat, guazen. Venga, más segundo. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale. Buah, más segundo. No vean, ¿eh? Es como buah. Eta, beste vuelta, falta posición, ¿vale? Tres, bost, lau, hiru, bi, bat, guazen.
Bale. Osondo, azken gomolta. Wow. Goitu. Tore maiketa. Bai? Negarena, korrika. Oma, prest. Gau, iru, bi, bat. Bazila. Guazen pixaren, burua, alde batera,
intentsitate altuko entrenamendu hau. Gogorra da, eh? Ondo egiten baldin bada, gogorra da. Behin aldaketa. Eta ikusten zute, 15 minutuekin, kriston izerdia, botatzen aldeago, bai? Venga, eta bera. Venga, eta hiru, bi, bat, eta listo. Bueno, ba, espero eta asko gustatzen izatea. Hemendik ikusiko gara. Eta horretu, mugitu, etxean. Animo!